Album ilustratu baten irakurketa partekatuan, gauza asko gertatzen dira. Imaginaziorako ate bat irekitzen da. Galdera irekiak, ideia berriak agertzen dira. Irakurketa partekatu horretan, hizkuntza zaratago ere, irudiaren irakurketa dago, eta hor magia bat sortzen da. Plazerretik egiten dan horrek, ekartzen du ere gero hizkuntzarekiko atxikimentu bat eta afektibidade bat. Gomendatzen dizuet, rato eder bat albunekin pasatzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.